Gasolinoa zen Barakaldo eta Erandio lotzen zuen itsasontzi bat, itsasadarraren bi aldeak konektatzen zituen itsasontzi zerbitzu bat, ez? Que es una cosa de unión de dos pueblos, tanto Erandio como Baracaldo estábamos conectados y había un contacto. Los de Erandio venían al mercado a Baracaldo, que entonces era otro mercado, no como de ahora, que estaba todo lleno. Los de Baracaldo, los lunes que había mercadillo, la gente iba allí y había mucho más contacto entre los dos pueblos. En las fiestas, en todo, pues ibas a San Agustín y ellos venían el Carmen. Gasolinoaren garaiak industriaren garaiak dira. Momentu batzuetan milaka eta milaka langile erabiltzen zuten egunero gasolinoa, bere lanpostuetara joateko, bizi zelako alde batean eta lan egiten zutelako beste batean. Ha sido el transporte de miles y miles y miles de obreros que se movían de una margen a otro, era su medio de transporte. Entonces, pues que no ha durado un año ni dos, ha estado muchísimos años transportando a la clase trabajadora. Entonces creo que por eso se debería de conservar. Época de Lemóniz, yo solía ir a las 6:30 de la mañana y solía haber dos gasolinos, pero íbamos llenos, petado el gasolino. Luego también iban los trabajadores que venían a Altos Hornos, que vivían en la otra margen, venían porque les pillaba al lado, está aquí la fábrica, la tenían al lado ellos, y luego las mujeres, que había muchísimas mujeres que iban a trabajar a Neguri, a esa zona, que cogían el gasolino a la mañana y volvían porque era el medio más rápido, si no tenías que ir a Bilbao a coger el tren o al transbordador, o sea... Orain etxez inguratuta gaude, baina garai batean hemen lantegi asko zeuden, batez ere Labe Garaiak, Altos Hornos enpresa famatua, eta kultura industrial horren eta garai industrial horren lekukoa bazen gasolinoa. A veces íbamos a toda pastilla corriendo porque iba a salir y teníamos que saltar casi que en marcha el gasolino, que dices, bueno, no nos hemos caído porque de aquella época estábamos ágiles, pero sí que nos ha tocado saltar al gasolino cuando ya estaba arrancando, vamos. La broma que hacía siempre el motero cuando amarraba o cuando iba, si ibas a llegar a Erandio, te decía, ten cuidado que como te caigas te quedas ahí clavada. Nunca se supo si se cayó alguien, se quedó clavado. Ni pertsonalki inguru honetan jaio nintzen eta hazi nintzen. Oso ezberdina zen, zonalde honetan, esan dudan moduan, lantegiak zeuden, batez ere Labe garaietako Altos Hornoseko instalazioak zeuden, eta ni neu izan naiz, gasolinoaren urrezko garaien lekukoa eta baita ere erabiltzailea. Guretzat, haurrak ginenean oso esperientzia polita eta interesgarria zen, txalupa batean montatzea, gainera gogoratzen dut, soinua, gasolinaren soinua, motorren soinua, vibrazioa, ia itsasoan geundela iruditzen zitzaigun, gasolinoa erabiltzean. Ahora mismo me estaba acordando que da la casualidad de que yo he vivido toda la vida enfrente de Altos Hornos. Toda la vida he vivido enfrente de Altos Hornos. Y bueno, y nos acordaba, y a veces, soltaban, se, de las caladas del hierro, caían en el agua y pegaban unos estallidos que estábamos jugando en la campa de la SSR y salían como piedritas que eran minerales. Bueno, a más de uno nos ha pegado y nos ha hecho herida. Horregatik, garraio bide bat, baino gehiago zen, nere ustez gasolinoa zen garai bateko ikono bat, eta zoritxarrez ikono hori desagertu da, desagertzen utzi dutelako. Garaiak aldatu dira, eta egia zan alde batetik, bi aldeak komunikatzeko beharrak murriztu dira, lantegiak desagertu direlako eta jendearen joan etorria asko murriztu delako, eta gero agertu dira garraio zerbitzu berriak, besteak beste metroa. Beraz, erabiltzaileen kopurua behera joan zen eta zerbitzua enpresa moduan, egiturazko defizit batean murgilduta zegoen, ez zegoelako erabiltzaile kopuru kritiko bat, enpresa errentagarria egiteko. Yo pienso que si ya tenían la intención de hacer ese puente peatonal y luego al último lo que valía, la gente dejó de utilizarlo y entonces el PNV le ha parecido que no tenía ningún problema en quitarlo, nadie iba a protestar. Hori da alde bat, arazoaren alde bat, eta logikoa da hori da historiaren eboluzioara eta ohituren eta dinamika sozioekonomikoen aldaketaren ondorio bat. Baina gu pentsatzen dugu gasolinoa ez zela soilik garraiobide bat, gasolino bat zela esan dugun moduan garai industrial baten ikonoa, eta merezi zela apostu bat egitea hori salbatzeko. Ez bazen errentagarria, garraiobide moduan posible izango zen beste erabilpen batzuk emotea, zerbitzu turistikoak eta pedagogikoak ikasleei begira edo beste sektore batzuei zuzendutako ibilbide gidatuak egiteko itsasadarrean zehar eta gure ondare eta memoria industrialaren aldeko apostu bat egitea,. ba, alde edo dinamika industrial horren partaidea zen elementu batekin erabilita, hau da gasolino bera. Quieren hacer un turismo industrial en Baracaldo, pues ahí tenían un gasolino que pasabas, veías Erandio, volvías y te hacías una idea de cómo era. Podías ver los montes de Triano, podías ver cuando aterrizan los, bueno, cómo bajan los aviones, yo qué sé, para entretener a la gente y que cuando vas a otro pueblo de turismo lo ves. Tenemos una política de que es más importante el cemento que lo histórico. Entonces, pues bueno, sí que está claro que no se utilizaba como antes, pero yo creo que es un tema histórico que habría que preservar, que había que guardar, que había que cuidar. No todo tiene que ser cemento, lo histórico hay que preservarlo y hay que guardarlo y hay que cuidarlo. Euskal Herria Bilduk instituzio ezberdinetan eskatu zuen hitzarmen ezberdinak sinatzea gasolinoa kudeatzen zuen enpresarekin esplotazioaren defizita kubritzeko beste erabilpen alternatibo horiekin. Eskatu genuen legebiltzarrean, eskatu genuen foru batzar nagusietan eta erantzuna ezezkoa izan zen. Logika neoliberal batean murgilduta daude EAJ eta PSOEren gobernuetan eta esaten zuten errentagarria ez bazen, bide bakarra ixtea izango zela. Esaten ziguten ondare balorerik ez zeukatela, balore historikorik ez zeukala gasolinoa eta nostalgia hutsetik defendatzen genuela. Guk uste dugu ondarea badela, orain egiten diren ondare industrialen ibilbidean gasolinoa seinalatzen da, baina salbatzeko aukera izan dutenean ez dute baliatu, ez dute egin nahi izan. Que lo mismo que no pueda haber un, porque Bildu ha presentado otras veces que haya un billete único para toda Vizcaya y eso tanto en, no sé, en juntas generales no lo consiguen, esto ha sido lo mismo. O sea, ¿qué le cuesta a la institución, a la Diputación o al Gobierno vasco mantener este servicio? No que lo utilicen 100 personas al día o 200, pero mantenerlo. Uste dut gure memoriaren zati bat galdu dela eta oso penagarria dela eta oso salatzeko modukoa dela instituzioen utzikeria eta kolaborazioa, horren desagerpenean. Todo el mundo está protegiendo todo lo histórico, sea industrial, sea lo que sea, pero no, Barakaldo va y se carga lo único histórico que queda de las empresas. O sea, lo único que queda en Barakaldo histórico, que era un bien para los trabajadores, va este ayuntamiento, el PNV y el PSOE, y cogen y lo cierran en vez de protegerlo. Yo, sinceramente, es que no entiendo el por qué esa manía de cargarse todo lo histórico. Fijatzen bagara, munduan zehar bidaiatzen bagara, Londresera joten baldin bagara adibidez, ikusiko dugu telefono kabinak, taxiak edo autobusak monumentuak bihurtu direla, ez? Askotan, erabilpen xumea daukaten gauza praktikoak denboraren poderioz bihurtzen dira beste zeo zer, ez? Irabazten dute, karga emozional bat eta esan nahi historiko sakonago bat, ez? Eta uste dugu gasolinoarekin hori gertatzen zela, konexio hau historikoa zen, milaka eta milaka pertsonak erabili dute, baina garai industrial baten ikonoa zen ere. Me parece importantísimo que eso se siga manteniendo, el gasolino se siga manteniendo, porque es nuestra historia, la historia de Barakaldo del gasolino. A mí es que me parece importantísimo. Garai horiek aldarrikatzea, garai horretako ondarea zaintzea eta balorean jartzea, ez da soilik nostalgiarik eta huts bat, ez? Uste dugu horrekin ez ditugula soilik gauza batzuk aldarrikatzen, baizik eta bizimodu bat, historia bat, kontzientzia bat, izaera bat, hori guztia lotuta noski industriarekin, herri izaerarekin eta langile harrotasunarekin. Beraz, uste genuen faktore ezberdinengatik gasolina aldeko apostua egin beharko zela. Había una empresa que daba trabajo a 12.000 personas. Nosotros hemos conocido el Baracaldo negro, el colgar la ropa, y un día era color purpurina, otro día era amarilla porque la SEF había tirado el azufre. O sea, de eso que todo el mundo trabajabas, a un Baracaldo que es el más, o sea, la gente va más center, ya no hay tienda pequeña. Nosotros, yo que vivo en el centro, o sea, todos son grandes superficies porque no hay una tienda, un ultramarinos pequeño, o sea, la gente cada día, la carnicería que queda subsiste como puede, la gente, y es, yo creo que es premeditado. Yo, por ejemplo, como anécdota personal, tengo que decir que sigo viviendo donde estaba Altos Hornos, entonces sigo conectada a donde estaba Altos Hornos. Si nos fijamos, es que el pueblo en sí está muerto. O sea, las calles están totalmente muertas, no hay un comercio, no hay nada de nada de nada. O sea, Y no vale, no todo vale para el turismo. Yo creo que habría que poner empresas, aunque no sea de las dimensiones que había antes. Guk uste dugu ondare industrialaren zaintza oso importantea dela, berez, balio propioa daukatelako, aztarna horiek edo elementu horiek, baina baita ere esan dugun moduan gure tradizio langilearekin konektatzen gaituztelako, eta Ezkerraldea eta Bizkaia eta Euskal Herri osoa mundu mailan, potentzia bat da ondare industrialari dagokionez. Zergatik? Ba, industria iraultzaren garaietatik oso, momentu goiztiar batetik, hemen sortu zelako, ekoizpen industrialeko hainbat elementu, ez? Oso fuerteak izan ginen industrializazio lehenengo garaietatik, eta daukagu ondare oso aberatsa. Labe garaia egon zen, desagertzear, beste bi labeak bota zituzten eta hau kontserbatu zen, ba, ondaren aldeko elkarteen lanagatik, ez? La Navalen ere ikusi dugu nola, garabi gehienak bota egin dira eta, mantendu diren, nabeen, mantenimendua eskasa izaten ari da, eta inkluso, ba, lapurretak, egon dira, ez? Kalzinazio labeak ditugu Meatzalde inguruan, Sopuertan, eta nahiko abandonatuta daude. Molinos Vascos da Zorrotzan dagoen eraikin zoragarri bat, eta monumento deklaratuta egon arren abandonatuta dago eta instituzioek ez dute beten euren erantzukizuna. Azken boladan pixka bat egiten hasi bada ere ondare industrialaren aldarrikapenean eta balioan jartzeakoan, eta pozten gara. Horregatik, oraindik uste dugu sentsibilitate falta dela eta, inbertsio handiagoa egin behar dela. Horregatik besteak beste, batzar nagusietan egin dugun akordioa, aurrekontuen inguruko akordioan Euskal Herria Bildu lehenengo aldiz sartu du, ondare industrialaren aldeko partida batzuk horrelako akordio batean uste dut horrek islatzen duela gai honi ematen diogun garrantzia. Se hacen cosas faraónicas de cemento porque a alguien le interesa esas obras, pero una vez de que están hechas, luego tampoco se mantienen. Luego al final empiezas a darte una vuelta por Barakaldo y todas esas cosas que han hecho, que se las que han, que pensaban que era lo más de lo más, luego están deterioradas, están dejadas, están... Es que no sé, o sea, yo creo que es que hay unos intereses con el cemento y punto. Aquí vemos por Mecheta, ¿no? Abajo, al lado de la Rea, hacen esa obra que le dan un premio que nos vendieron, o la Cesarre, que era, y era verdad, que el que hizo en la Plaza Urban le dieron un premio, y resulta que ¿cuántas veces se llevan arreglando? O sea, llevan arreglando la estructura, no, o sea, ahora están otra vez arreglando, la tercera vez te tienen que hacer cosas de que la gente usemos espacios para los grupos y para la gente, y apoyar a las cosas más normales y más sencillas, ¿no? Por arriba. Y luego nosotros mismos, ¿por qué no hay tiendas? ¿Por qué no vamos a comprar? O sea, recapacitar, y que es muy guay ir al Megapar o al Ikea o al otro, pero ostras, vamos a comprar, que haya tiendas y vamos a comprar en nuestro pueblo y vamos a vivir, pero claro. Sí, totalmente de acuerdo. No.